Karrera nahiko argi izan duen beti. Gero gauza zen unibertsitatea aukeratzea eta nik uste baita nahiko argi izan nula beti Deustuko unibertsitatea etorri nahi nula. Unibertsitate ezaguna darako, irakasle gona dukelako eta orokorren banekilako guztan barrintzela hemen. Azken 2 urteetan nahiko argi eduki neuen hona etorko nintzela, edo hau ikisko neuela. Asko guztetaztelako euskeri eta euskeri munduen murgiltzeko. Noski, lehenengo gunean ez duzu inarra ezagutzen, eta auditoriora eraman gintuzten, handenak eginean, eta gero eta ondokekin hitz egiten hasi nintzen, eta dena ezagutzezu, jende guztia, bai. Orokorren oso ondo zen, azkenen mundu guztieni bezala zeon, inorrek etzon inor ezagutzen, berri ezinen, eta zerotik hasi batzen nuen, lagunek egiten, irakasleak ezagutzen, asignaturak ikusten, abertze gustatzen zezun, eta orokorren nahiko harrera hona intzeguten. Lehenengo dana handile, sartukeran dana handie, dana elegante eta holan, ikustezu gero beste dana bezurelez dauzela eta galdetuten dozu eta holan, da entxe zara. Oso ondo gogoratuten dut, ze ni 3 urtetik 18 urtera arte leku bardinan ikiz dut eta niretzako aldaketa handia zan hona etortea eta hain handi ikustea eta barrien. Ikusi nuen, dena ez duzu zer ezagutzen, eta ikastolatik etorren, eta dena txikiagoa zen, eta pioa jende, igual egun ikaslo berrun ezakizan maginan, eta dena berdinak, egoera berdinak gauden denak, eta urduri denak, nervioak. Zentro handiago esango dela, bai beste pausu betala aurrera emon bizune eta normala dela. Klasean gitzi garelez, familien modu egauz eta edozein zalantza, edozein gauza momentuan argitu aldozu, eta klaseak danon artean emoten dugu, ez dire, klase magistralak ez. Oso. Baten bat esetzen naben eta gustora, lehenengo egunetik gustora. Irakasleekin ondo moldatzen ez. Zen, hasieran esaten ziguten, irakasleek pixka tratatzen zituzela beste bat bezala, inork etzin dula ezautuko, eta gero azken ez daula. Zen irakasle guztiak dakite zure izena, partatzen duzu klasetan, beraiek baita galitzen dizute, orduan klasek orokorren nahiko praktiko izaten dira, eta irakasleekin oso moldatzen. Irakasleak batez be. Unibertsitateko gauzarik onena irakasleei die. Oso prestatua daude ikusi nuen lehenengo gunetik, eta gero ere gertutasuna emate izutena. Bai, 2 tutore dauzkegu gela bakoitzeko, eta momentu hori dauzkegu gure gainen, bere e-maila ematen digute, beraien telefona, edo zen momentutan edo zertarako deitu leke beraiei, eta gurekin oso ondo portatzen dira. Lagun asko indotez, oso ona garela, eta oso ondo pasetan dugu, bai. Klasetik kanpo hemen gauza asko egin leikez, eta beti pentsatzen dugu hemen ikistera gatozela, baina lagun handiekin dotez. Nik esango niekena da, unibertsitatera etortzeko, aukera oso ona dela, ikasketakin aurrera jarraitzeko, lagun berri pilo bat ikeko, esperientzia berri bat bizitzeko, eta batez zuen etorkizunako, nik uste ona izango dela zuek unibertsitatera etortzeko. Oso pozik nahuela, jenti oso majue dela, eta irakasle gaitxik ez dagoela problemarik, oso majue. Edozetako laguntzeko prest eta beti laguntzeko prest. Esperientzia berri da bizitza berri bat azta bezala. Karrera nahiko argi izan duen beti. Gero gauza zen unibertsitatea aukeratzea eta nik uste baita nahiko argi izan nula beti Deustuko unibertsitatea etorri nahi nula. Unibertsitate ezaguna darako, irakasle gona dukelako eta orokorren banekilako guztan barrintzela hemen. Azken 2 urteetan nahiko argi eduki neuen hona etorko nintzela, edo hau ikisko neuela. Asko guztetaztelako euskeri eta euskeri munduen murgiltzeko. Noski, lehenengo gunean ez duzu inarra ezagutzen, eta auditoriora eraman gintuzten, handenak eginean, eta gero eta ondokekin hitz egiten hasi nintzen, eta dena ezagutzezu, jende guztia, bai. Orokorren oso ondo zen, azkenen mundu guztieni bezala zeon, inorrek etzon inor ezagutzen, berri ezinen, eta zerotik hasi batzen nuen, lagunek egiten, irakasleak ezagutzen, asignaturak ikusten, abertze gustatzen zezun, eta orokorren nahiko harrera hona intzeguten. Lehenengo dana handile, sartukeran dana handie, dana elegante eta holan, ikustezu gero beste dana bezurelez dauzela eta galdetuten dozu eta holan, da entxe zara. Oso ondo gogoratuten dut, ze ni 3 urtetik 18 urtera arte leku bardinan ikiz dut eta
niretzako aldaketa handia zen, ona etortea eta hain handi ikustea eta barrien. Ikusi nuen, dena ez duzu zer ezagutzen. Eta, ikastolatik netorren, eta dena txikiagoa zen, eta, pioa jende, igual egun ikaslo, berrun ezak izan maginan, eta, dena berdinak, egoera berdinak gauden denak, eta urduri denak, nervioak. Zentro handi jau esango dela, bai beste pausu betala aurrera emon bizune eta normala dela. Klasean gitxi garelez, familien modu egauz eta edozein zalantza, edozein gauza momentuan argitu aldozu, eta klaseak danon artean emoten dugu, ez dire, klase magistralak ez. Oso. Baten bat esetzen naben eta gustora, lehenengo egunetik gustora. Irakasleekin ondo moldatzen ez. Zen, hasieran esaten ziguten, irakasleek pixka tratatzen zituzela beste bat bezala, inork ez zintula ezautuko, eta gero azkenen ez daula. Zen irakasle guztiak dakite zure izena, partatzen duzu klasetan, beraiek baita galitzen dizute, orduan klasek orokorren nahiko praktiko izaten dira, eta irakasleekin oso ondo moldatzen. Irakasleakaz bat ez be. Unibertsitateko gauzarik onena irakasleei die. Oso prestatua daude ikusi nuen lehenengo egunetik, eta gero ere gertutasuna emate izutena. Bai, bi tutore dauzkegu gela bakoitzeko, eta momentu hori dauzkegu gure gainen, bere e-maila ematen digute, beraien telefona, edo zen momentutan edo zertarako deitu leku beraiei, eta gurekin oso ondo portatzen dira. Lagun asko indotez, oso ona ganela, eta oso ondo pasetan dugu, bai. Klasetik kanpo hemen gauza asko egin leikez, eta beti pentsatzen dugu hemen ikistera gatozela, baina lagun handiekin dotez. Nik esango niekena da, unibertsitatera etortzeko, aukera oso ona dela, ikasketakin aurrea jarraitzeko, lagun berri pilo bat ikeko, esperientzia berri bat bizitzeko, eta batez zuen etorkizunako, nik uste ona izango dela zuek unibertsitatera etortzeko. Oso pozik nahuela, jenti oso majue dela, eta irakasle gaitxik ez dagoela problemarik, oso majue. Edozetako laguntzeko prest, eta beti laguntzeko prest. Esperientzia berri da bizitza berri bat hasta bezala.